Gaurkoan, lehen aipatu den bezala, GAN atletismo taldeko kideak ditugu hemen, ongetorriak. Naroa Arrasate, Iratxe Navarro eta Kamino Etxague. Bai, eta 3 kategoria ezberdinekoak. Bai. Kadete, promesa eta master. Horixe. Bueno, zer moduz, nola hasi duzue aurtengo denboraldia? Ni gogoekin hasi naiz, egia esan, iraian, 3 egunez entrenatzen dugu, baina jaurrian, hasiko gara 5 egunetan entrenatzen, eta ia da gogoekin hasi naizela. Hori da, hasieran hasten gara, poliki, nola baita esateko, gorputzak behar du bere entrenamendua, bere sarrera, eta orain hasten gara. Hori, itxatxak esan den moduan, egun gehiagotan entrenatzen. Nolakoa da zuen egunerokotasuna? Goizetan entrenatzen dut, eta arratsaldetan unibertsitatera joaten naiz, eta horrela egun guztietan. Ni goizetan ikastera joaten naiz, eta arratsaldetan entrenatzen dut. Talde hau nola sortu zen? Orain dela 5 urte, ez? Bai, hau 5. urtea da. Eta ni adibidez, ari nintzen justo lehen urteetik, orain arte hau da nire 5. urtea, eta nire gustoko daukadana taldearen giroa da, aniztasun asko dagoelako, txikiak daude eta gero haundiak. Haundiena 75 urte ditu, eta, klaro, azkenan beraietatik ikasten duzu asko eta oso polita da ikustea entrenatzen. Eta bela, bai. Ez hori esan behar nuen, taldea orain dela 5 urte sortu zen, eta, atleta hoi eta, atletismo munduan jantzita dauden kirolari, atleta eta teknikarien eskutik sortu zen. Atletismo beste taldeak badauderen, nik uste dut, talde anitza eta beste talde bat sortzeko gogoa bat zegoen, eta esan dudan bezala atleta hoi eta entrenatzaile batzuen eskutik sortu zen. Eta belaunaldi ezberdinak, ez? Lehen aipatu didazuen niri. Bai, klubak 150 atleta inguru baditu, 6 urtetatik, kategoria txikienetatik, master kategoria arte, eta master edo veteranoen kategorian, bagaude 35 urtetatik, veteranoia konsideratzen garena, eta 75 urte arte. Gainera alde batetik eskola dago, ez? Eta gero, dena taldearen barne dago, baina... Bai, eta eskola ere urtez urte handitzen ari da. Gana kluba sortu zenean, 50 atleta inguru, hasi ziren, txikiak ziren, veterano eta helduak aparte, eta gaur egun, txikien kategoriako atletak asko zira, bikoiztu egin da gutxienez. 10 inguru, gaina urtez urte badoa goratzen. Lehen, ni entrenatzen nuen, urtez berdineko jendearekin denak batera ez egolako jende askorik. Eta orain entrenatzen dugu denak Zerainekoak. Gure adinekoekin, asko egon gehiagoko. Eta atletismo mota ezberdinak, ez? Bai, ezberdinak. Ni abiadura gustoko daukat, baina ere saltoak baita ere, baina gustatzen zaizkit probatzea gauzak, nire 5. urtea denez. Ni txikitandik ez dut atletismo egin, lehen txoinketa egiten nuen, eta atletismo egia esan asko gustatzen zaidala eta probatzea gustatuko ditzaidake, proba ezberdinak. Baina, aurten. Ni abiadura egiten dut, eta ere jaurtiketak. Eta ere, joten naiz lehenengo, joten naiz orain probatzen dena, eta gero handiagoan naiz denean joango naiz aukeratzen zer nahi dudan. Nola hasi zineten zuek hori atletismoaren munduan? Ni txikitan egiten nuen, guk veteranoak gehienok batzuk jarraitu izan dute, betidanik, ez dute atletismo kirola bezala utzi, baina guretako asko txikitan egiten genuen, eta gero, seme alabak hasi direla, edo ikusi dugulako gure garaian aukera genuela berriz, kontrako ez, igual gure seme alabak handitu direlako, berrartu dugu kirola, atletismo kirola. Ni soinketa egiten nuen, eta nire ama atletismo egiten zuenez, egun batean egin zen berarekin probatzera, eta handik hortik geratu naiz.
Ni lehen gimnasia egiten nuen baita ere, eta utzi nuenean, gimnasia kirol nahiko, nola esan, potentea da, eta handitzen zain nenean, azkenan gorputza ez dizu garritzen. Eta nire aita entrenatzailea denez, talde honetako entrenatzailea denez, eta asko gustatzen zitzaidanez, probatu nuen, eta honekin geratzen naiz, eta oso kontent nago, eta jarraitzeko gogoekin. Gainera hori maila handia dago talde honetan, ez? Alde batetik... Aniztasun asko bai, baina oso onak izan diren kirolariak badaude, eta orain direnak baita ere. Eta beraien gandik ikasten duzu, motibatzen dizute, zuzentzen dizute ariketa egiten dituzunean, eta azkenean hori da gustatzen zaizuna motivazioa eta aurrera jarraitzea. Hori da, bai. Bai, nik esango nuke, niretzat talde honek duen berezitasun bat, eta aipagarria dena, bada hori bere garaian kirolari ona, baino estatu eta nazioarteko mailan oso onak izan ziren atletak, gaur egun master kategorian daudenak badirela, osea, veterano kategorian daudenak badirela. Eta horietako askok, badituzte gaur egun seme-alabak eskola berean. Orduan, eta eskolan nara adibidez izan da, ez? Nafarroako selekzioan. Bai. Esan nahi dut, bere garaian, lehen esan dudana, bere garaian oso onak izan ziren atleta horiek, gaur egun badituztela, despuntatzen ari diren seme-alabak talde berean. Bai, eta nik uste dut horrek ere ematen duela aniztasuna eta giro ona, ez? Giro oso politan, nik gustoko dut pila bat. Batzutan sortzen da egoera kurioso bat, hor beroketa, ez? Gero norberak egiten du bere entrenamendua eta, espezialitatearen arabera egin behar duena, baina ikusten da batzutan beroketan, adin txikiko, baina gaztea, igual 16, 17, 18 urtetakoak, 50, incluso batzutan 75 urte dituzten atleta horiekin, ez? Eta zen oso, zehongi, bai. Ze ondo, bai, gustora egitea, Ja, bai. Eta txapelketak nola bizitzen dituzue? Zizu. Nire kasuan, larun batero daukagun kompetizioak, eta, larun batero probaz berdina daukazu, eta nahi dituzunak egiten dituzu. Eta, asko gustatzen zaizki. Ni egia esan, nire bosgarren urtea denez, oraindik ez nago kompetizioan barne sartuta, baina kompetitzea gustoko dut. Superatzeko, superatzeko eta nola zauden ikusteko proba ezberdinetan eta kompetizio bakoitzean hobetzeko, zure marka hobetzeko eta hori da motibatzen duena. Baina oraindik noiz dira kompetizioak, noiz ezten dira. Garelo, hori eskola, esan edo joku deportiboak direnak izaten dira eta hori azaroan hasten dira. Eta gureak, bi motatako nolabait txapelketak edo froga daude. Orain, gero pista kubierta deitzen dena, hasiko da, eta hori abenduan urtarrian hasten da. Eta gero ja martxotik, martxoan bukatzen da, pista kubiertan egiten diren txapelketatxoak. Eta gero maiatzaldean hasten da aire libre. Hori da. Eta hori bada, Nafarroako txapelketak, estatu mailako txapelketak, eta gure kasuan, veteranoen kasuan, badugu aukera, aurten gainera, bada Madriden, pista kubiertan bada Europako txapelketa, eta gero udan izanen da munduko txapelketa. Bai, veterano master kategorian. Malagan, udan Malagan izango da munduko txapelketa, eta ara joango omen gara, bai. Prestakuntzan dia suposatzen du? Suposatzen du, bai. Hor beti biltzen gara, alde batetik, zerbait benetan prestatu nahi duzunean, exigentzia maila handia da. Hor ibiltzen gara. Zan nahi du, batzutan, ez lesionatzeko, alduzun guztia eman da, alduzun guztia entrenatzen, baina, egia da, garai guztia eta temporada guztia badugula
antolatuta. Eta, bueno, oso ongi antolatuta dagoen entrenamendu bati esker, ebitatzen ditugu lesioak, beti ere batzutan ezinezkoa da, eta gure molestiak ditugu, baina, honekin esan nahi dut hori, oso ongi antolatuta dagoela garaia. Entrenamendua dugu egunez egun jarrita, eta horri esker, espero dugu ongi iristea. Bai Europako txapelketara, baita munduko txapelketara. Kompetentzia handia aldago? Gure artean, masterren artean, kompetentzia ez. Esan nahi dut, alde batetik, norberak alduen guztia ematen du, eta pistan zaudenean noski kompetizio bat den einean, zuk lortzen, saiatzen zara irabazten, edo, irabazten baina zuk zure markarik hoberen ateratzen saiatzen zara. Baina, hauek dute kompetentzia gehiago. Bai, nitarean ikusten dut gazteen artean kompetentzia gehiago dagoela, baina kompetentzia sanoa. Eta ia da, batzutan beharrezkoa ez, baina ongi datorrela kompetentzia. Dago kompetentzia, baina gero pistatik Kanpo? Gara denak lagunak eta oso ongi eramaten gara denak denekin. Eta nola ikusten duzue kirol honen egoera Nafarroa mailan? Hombre, beste kirolak bezala esan nahi dut, zoritxarrez, beste kirol batek arrakasta gehiena eramaten du, eta atletismo, Nafarroan oso atleta onak badira ere, igual oso edo ezagun gutxi dira, esan nahi dut, atletismoan jantzita gauden engandik aparte, zoritxarrez oso jende gutxi ezagutzen dutela. Gure taldean baditugu, batzutan entzuten direnak, Inigo Monreal bat, badugu Jose Mari Romera, badaude bere garaian mundu mailan onak izan diren eta atletak. Geroari begira, gustatuko litzaiguke gero eta ezagunago izatea atletismo kirola bezala. Hori da, bai. Gehiago hitz egitea, kirol horren inguruan, garrantzi gehiago ematea. Eta antolakuntzaren aldeetik, lehen aipatu zu oso antolatuta zaudetela, baina ezakitagian patrozinioaren aldeetik eta guzti hori nola eramaten duzue? Guk badugu Luis Dukela, horrotze klinika baten diru laguntza, batez ere horrek patrozinatzen du eskola, atletismo eskola, Ganako atletismo eskola, baina, diru gehiago beharko genukela, noski patrozinadore gehiago beharko genukela, bai, zergatik, gure urrengo helburua talde bezala, liga, kluben arteko ligan parte hartzea izango litzateke. Horrek suposatzen du, desplazamendu txoren bat, tokatzen den tokira joan beharra, autobus alokatu beharra, diru laguntza. Eta behar, bai. Esan bezala, Luis Dukelaren diru laguntza bat dugu ere, patrozinio gehiago bilatzen ari gara. Eta hori 5 urte hauetan zehar, ere aipatu duzue geroz eta jende gehiago hartzen duela parte ez, talde handiagoa da, hasieran baino, normala da. Eta zer interesatuta dagoen norbaitek, zer egin beharko luke zuen parte izateko? Gana taldeak badu web orrialde bat, egiten aldu web orrialde betan, Gana atletismo taldea jarrita ikusten da, eta hor, hori da, horri izena ematen alda, horri ikusten da klubaren ezaugarria, klubaren partaide izateko zaiten den, argazkiak, bideoak, hauek bideoak horrelde, bai. Eta gero bestela, gu entrenatzen gara Larrabiden. Eta gunen batean ikustera joan, edo probatzera, arazorik gabe, eta jazta. Momentuz, etorkizuna ondo ikusten duzu ez? Aipatu duzue ze helburuak dituzuen. Ni jarraitzeko gogoekin gainera hori handiak ikusten dituzu entrenatzen eta motibatzen dizute. Etorkizuna, espero dugu, orain arte joan den bezala, gero eta handiagoa izatea, gero eta klub indartsuagoa izatea, eta horrela aukerak izatea
esan bezala, pues, bueno, kluben arteko ligan parte hartzeko eta kanpoko txapelketetan parte hartzeko. Bai. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta zorte handia. Mila esker. Mila esker, espero dugu. Bai.